Ela eta labek manifestazio jendetsua burutu dute Donostiako hirigunean. Beraiek egindako kontuen arabera, gutxieneko zerbitzuek 166 behartu ditu lanera, eta beraz 10 langiletik 9 egin du greba. Langileek garbi esaten dute, diputazioek egindako proposamena ez badago, pakerik ez dagoela eta hitzarmenik ez dagoela. Guk eskatzen digu patronalari, esan dezala, onartzen duen bere osotasunean diputazioek egindako eskaintza. UGT eta Komisiones Obrerasek bitartean, adegiren egoitza aurren aldarrikatu dute hitzarmena. Azpimarratu dute, diputazioaren eskaintzak sindikatu guztien oniritzia duela behingoz eta ez direla sartuko bestelako eztabaidetan. La pelota está en su tejado, pero el garbi utzi nahi izan dute beraien borroka hitzarmen bidezko bat dela eta ez dutela bestelako ikamikarik nahi. La nuestra es firmar un convenio justo. Adegiren lehen kontaketaren arabera, lanari utzi diotenak ez dira 105%-etik pasa. Prentsa ohar berean gogorazi du egoitzetako langileen ordainak diputazioak erabakitzen dituela lege guztien gainetik eta soldaten bermerik onena hitzarmena sinatzea dela. Ela eta labek greba eta mobilizazio gehiago deitu ditu bihar eta etzirako.